jakin duguna, edo entzate hor gabizena. Hori da, oso lotuta dauze gainera igual, arteakin edo kirolakin berak egin dozen programa be, izen dira, fizikoakin lotuta, eta orduan horrek, azkenean lotuta daudana. Orduan, zure artea ateratzeko beste modu bat, bai. Zera, Makusin egiten duzuzuk kalaska, izeneko humorea eta hor parte hartzen duzu. Zuk adinberri esan behar du fenomeno soziala ikusentzunezkoen arloan fenomenoa izan da. Momentutxu bat, Elederrek paso eskatzen duelako. Eleder, hoi bitxu, lagundut zauz, konta idazu? Non zauden? Zubian zaude, ez da udaletxeko zubian, kontau? Bai, udaletxeko zubian pospozik konpainia onenarekin, eta, gaur hemen badugu janzkera bitxi bat, eta gaur bitxikeriai buruz ere hitz egingo dugulako zergatik etorri zarete, zapi gorriarekin? Zapi gorria izan da pixka bat improvisatua, zer ez gara Bilbokoak, eta nahi dugu kuadrian bat sortu, eta egin dugu, kolore bitxia esan duzu bezala, pues gorria. Gorria, baina hori bada, ez da bitxia eta gainera deigarria ere? Bai, oso. Horregaitik, egin dugu pixka bat improvisatua. Oso ondo. Kuadrilla hau osotzen baduzuen, esan diazue beste lagun batzuk ere daudela, hortik, ez direnak etorri. Egingo diogu, Bilbori alako deitzea zuen kuadrillara? Bueno, gogo laudiokoak gara, osea, baina bai, al final da pixka bat, izan da plan improvisatu bat, eta, ondo pasatzeko. Ondo pasatzeko. Gu ere gaur oso ondo pasatugu bai zuekin, bai beste gazte batzuekin, eta galdera bitxiak, quiz azkar bat egin diegu, aste nagusian galdetzera ausartzen ez den, esango dugu galdera bitxienak. Hau da, esan digutena. Aste nagusiko 6. eguna da, eta oraindik badaude galdera batzuk galdetu ez dituguna. Eta 6. egun honetan bada garaia galdetzeko gure quiz azkarra. Marijaiak hitz egingo balu, zer galdetuko zenioke? Zenbat urte dituen. Oso gazte, zaharrago emoten dau dena baino. Ja, ze metodo kurli etzen da ben. Zergatik dira hain motxak. Tenkaskera eramango duen datorren urtean. Galdetuko nioke nola egiten duen 9 egun besoak altzaturik. Zein da aste nagusiko abestia aurten? Musikarik ez dakitez, musikataz ez dakitez, Morotxa izango da, edo beste bat euskara, zein? Janus Lesterren bibegi bilore. Bibiari bestekot. Bibiari bestekot. Betikoa. Gure Marijaia bera. Doktor Deseorena, nola tan Francis dagoen pregoelari modua, Doktor Deseorena bestiren bat. Morirse en Bilbao, esango nuke. La Morotza. Konfetiaren ordez, zer gustatuko litzaizuke jaurtitzea txupin egunean? Palomitak. Palomitak. Manteka bai botateko toppingsa. Briz. Dirua. Baina horrela, espuertas. Garagardoa. Ura. Ni beti esaten dut ura. Ez dakit zergatik, baina divertigarria ikusten dut. Zuretzat, zein da aste nagusira guapo etortzeko jantzia proposa? Ez dakit, urdinez jantzita etorri. Zuriz jantzita, sapia, gona bate loraduna. Konpartzen kamisetak eta horrelako janzkera tipikoa. Erosoa dana. Beti zapiarekin kombinazio ona egiten duen zerbait. Xaketagaz euri ingo duelakoan. Eta aterkin egaz. Ikusi hemen abil, jubilau bat aldana egiten. Gorako bilguazten hausia eta jarri zala urte askotan. Urte askotarako esango dugu, 11 minutu, eta zuzenean hause Bilbok erakusten duen irudia. Aristik, datorren zu etxearen ikuskizunaren zain, berehala izango da. Elederrekin bat egin aurretik, komentatzen genuen zuek ja dagoeneko esperientzia daukazuela konkisen sareak eta bar, Makusin ere kalaska izeneko saioan parte hartzen duzu. Aizu, Bizentz, adinberri, fenomeno soziala, telebistakoa, benetan jende askok ikusten du. Zema maitasun jasotzen zuen. Kalean esaten dizute, niri, eta zer esaten dizute? Askorek han egotena zegoazan, ondo itxezu, ariketa batzuk ezin duten, azkanin egunero ikusten abe, egunero jartzen di asko da, samaiketako han egoten dizenak zain, eta eskertzen dut, eta tan egizatzen, eskertzen dute esatiz horrek lagundu txen dago, horretan jarraitzen bentzat. Eta esan duguna, kirola eta jaia. Uztartu aldalako. Baina jaia egin behar dabe, gure osasun mentalerako ezinbestekoa da, ondo pasatzi bai. Oporrak eta jaixak di, oporrak eta jaixak. Beste urte guztiak azu, nahi da nahi txeko, nik esatet beti, 31 eta ian bata bizikletan ikusten dutena, eurizaparrariaz eta formatik kanpo, estabil ondo. Gaur egun berezia da, gauza asko egin direlako, besteak beste txupinerak elkartu direla. Ez dakit, aste nagusiko ohitura hauek zuek ezagutzen dituzuen?
Anepe... Beti nator talo bat jaten. Taloa jatera? Taloak, txurrak, eta gero ja jaia bota. Eta? Ze plan ona. Ondo, tripa bete, eta gero ja... Baina nondik botatzen duzu edo nondik egiten duzu Txosnetatik, festa? bai, pinpilin pausa beti, brillantinaz bete, eta aurrera. Oso ondo, taloa janda. Kontzertuak dantzan, Bai, zerkia. kontzertuak, bai, musikalak, ez dakit aurten dugu Mamma Mia, ni danetara, noa, beti. Ondo, Rosalen atzo, Europa Parkean egon zana. Inigo, aste nagusiko? Aste nagusiko, plan bat? Txosnak, niretzako onena txosnak izan dit. Txosnak eta garren arrisku bakarra da, sartu eta ez da gizule noiz urte. Eguzki ateratzen da nien? Leike. Izan leike, esate baterako? Edo euritan igual urten bez, baina... Hori seinale hona izaten da. Bai, duda bari. Bueno, baina zu aitatxu zara, unietaz ere egingo dozuz bestelako planak egunekoak. Bilbonez. Bilbonez, Ez, Bilbonez, justo ondarrutik Gernikako jaixak amaitxu hortartu zen. Karo. Galdetu behar dizuegu, ikasturtea teioka daukagu, danok, ja abuztu amaieran gauzelako, zeintzuk dira planak aurrera begira, datorren ikasturti ez lan dator. Nik esan duten box berri horreaz, eta gero azarun etxen duen betiko crossfit txapelketa Euskal Herri mailan esango danik eta handiziona da, eta horretan gabiz buru belarri. Bas crossfit txapelketa. Crossfit dela eta gogoratzen duzu Lurre Rekondo egontzala Donostian. Bai. Crossfit egiten du berak ere, eta oso gauzak interesgarria komentatu zuen herri kirolak eta crossfita ustartzearena, eta orain dagoen gazte belaunaldi berriak nola egiten duen, eta gainera Euskal Herriko... Bai, ez da? Bai. Horre beti izan da dokumental bat Ameriketatik etorri zine, mark handi bateaz, Roge Marki deitzen dana, eta horrek Euskaldunak hemen esaten modun. Gu hemen gabiz crossfitakin, estatu batuetan, da honek ja hemen egoa zen. Gure txingak, gure sokatira, aizkolari, harri jasotzea, eta hori dana crossfitak bauke hortik hildo batzuk, eta... Baina sortu zi hor giro bat, edo sortu da hor indar bat, inigo danok danotara elkar laguntzen zabiltziela, eta jendea erakartzen. Eta, bueno, Iker daukagu berehala sartuko da, eta Iker Bizente Pesangozku publikuen eta herrikirolatan zelan aldatu dan historia dana, eta zema jende gazte dauen ja, Bai, ze crossfitaz konturatu ga, herrikirolak zer dizen benetan. Lehen igual herrixetan edo gertaten gatzu maioan ikusi, atzetik dan lana, entrenamentuk eta gu crossfitaz be konturatu ga, amateurrerara, ostra honez, ze maiatan dabiz, ze harri mugitzen dabe, ze indarrea, ze materrepikapen minutotara, eta crossfit egolako entrenamentu bat da. Dantzarekin ez dakit publikoa, Euskal Herriko publikoa. Nire gustatzen zaiz, gainera, Anepek egin du koreografia bat, Medina Grisen abesti batekin ere, euskal musikarekin ere egin daitekela, eta zuek ere hor zaudetela, euskal kantariek egiten dituztenak erabiltzen zuen edukiak sortzeko baita ere. Bai, guztiz, oinarte beti erabilida, ez dakit ingeleseko abestia, kanpokoak, eta hemengoak, ez asko. Gero, hasi zen igual dantza garaikideakin, hemengo kantautorakin eta pizkat, baina oinaz gidan ez musika urbanoa tope sartzen behar behar da dantza, eta estenatokietan ikustea dantzariak, orduan apurka sartzen dabiz. Ze proiektu dako zu, Anepe, aurrera begira? Esan aldana, esan dezakezuna eta gordeta daukazun hori ere konta dezakezu hemen, mesedez. Hoi nabil dantza klaseak emoten, iraietik aurrera, Elorrion, obedantz deitzen diren dantza klaseak, eta horrumiekin ni jartzen dut beti euskarazko abestia, denetik. Eta gero bideoklipen bat, Aimarzetarekin ere, Isa Sakarakin... Oso, ondo. Ezin dana esan, da Catherine Zeta-Jonesen Mallorcako etxera zoazela, neube bai, zeuetaz. Ez aztu lagunekaz. Baina kontuz ezin da ikutu, Zu bez? Anebeta inigo, ze placer, zuek ikustia. Eta eskerrik asko, etortziarren. Eskerrik asko. Sandra, non zabiltza? Sandra ez? Bai, Sandra hor dago. Kusten dugu. Sandra hor dago, bai. Sandra, dantzan ikusten ditut horratzean. Zer egiten ari dira, konta idazu? Gabonko herria, dakizuen bezala, egun musikala izan dutunik, eta, klaro, hemen pasealekutik, edo pasealekuan, kuadrilla bat dantzan topatu dut, eta hurbildunaz galdetzen, eta zuek be ezagutzea nahi dut. Gabon! Nondik zatozte? Boliviakak gara. Boliviatik, eta zertan ari zarete orain hemen? Prestatzen kalejira bat daukagula larun batean. Zapatuan kalejira bat daukazue, zein da zuen taldearen izena? Zalejatun Maziz deitzen da, gu gara filial Bilbao. Eta ari zarete prestatzen, berotzen, importantea da hori? Bai, asko prestatzea, azkenean daukagu 18 pasu, orduan prestatu behar ditugu. Ere ditugu 3 kantu, orduan ostegun guztiak prestatzen dugu, eta ostiraletan batzuetan, baina orain aste nagusiarekin ezin dugu. Jende asko, jendetza bildu da inguruan, zuek begiratzeko. Bai, azkenean ez da haien dantza, da berria haientzak orduan.
guztiok ikusten dute. Ze ondo, jarraitu dantzan, ni hemendik ibiliko naiz, badakigu, daukagu plan zapaturako, talde Boliviatik datorren talde ikusiko dugu, baina gaur gauean, Gatibu! Gaueko zuak baino beroago dator Gatibu gaueko kontzerturako. Aurten Bilboko azken jaietan joko dugu, gogo askorekin gaude bai, egia esan. Sazioa politxe da, agur esatie tristie da aldi berien, baina berezile eta oso posik. Pena gaur kuadrillako eguna zen, Baskaria eta galdu dut, baina bueno, kontzertu. Kontzertu potente bat eukiko zu gauean, eta horrekin ja. Horrekin ja, jazta, konpondute. Zer da beren, azte nagusian, Bilboko azte nagusian? Aleko giroa zango nekenik, ez? Azkenien Bilboko azte nagusiek kalie da. Gaur, soro moduen, euritan dantzan egingo dugu Europa Parkean musturrek sartunde. Ze ordutan etorri zarete, leku hartzen. 5:30. Ekarri dugu jokoak eta bai, marratuko dugu sabanan, animatzeko. Ekarri duzue afaria edo baten bat joango da hartzen? Dekogu, bakoitzak deko berea. Bokata txorizo, importante, hola, ampun. Energia hartzeko gero, dantza egin behar dugulako. Bai. Ugara Sabana taldea, daudenola romerien eta euskal artisten izenak eta haien sinadurak. Zer da Gatibu zeuen? Herria, euskera zabaldu. Zuzirindi baino ez garagu. Zeran daude gogoak, indarrak, energia gaur gauerako? Topera, zehatxo ez ginen urten eta gaur gauz animoak zerutatik. Etorri gara oso goizeti, baina bueno, mereziko dugu. Ekarri duzu zeo zer ordu hauetan, azkarrago pasatzeko edo? Pipa pilo bat ekarri duguz eta bokata faltako. Ekarri dituzue kamisetak eta guztiz, superfanak zarete ala? Bai, ia zen bai. Korri, zuetani, gautxori. 10 minutu besterik ez da falta Parisko suetxearen ikuskizuna ikusteko eta ikusten duzue, ja dagoeneko hor ikuskizun bat beste erabatekoa, hau da jendetza dagoena horraren aleko zubiei gainean, baina hemen inguruan ere jendez lepo. Gatibu, eskerrik asko Gaizka eta Imarreri eta Ikerretaritz, ze moduz? Gabon! Hemen superfana aritz Gatibuna. Zelan zauz, galdetu behar dugu, zebre lezinatik? Ondo, hobeto nahi, baina bueno. Sorbaldi, galdu zenuen, Biarritzeko finala. Bai. Bueno, ondo, Gernikakuk eta irabazitzea ondo. Bai, kirola holan da. Urteo parba izan duzu. Bai, gustu da. Baina amaiera pixkate okertu da, baina bueno, ez gara kexauko. Bueno, Gatibu zer, aritz, maite dugu. Oso. Maite dugu, asko maite dugu. Bai, jungo nintzen gaur, baina bueno. Eta? Apurtzuetan mindute. Mindute onda, hori zaindu beharko duzu, igual Ikerrek altzula mutu besutan eruten. Iker, sasoie, zer moduz? Ongi. Bilbon gaur eta Bilbon etortzeko asmoz bebai. Hoi da, bihar eguerdin hemen nahiko aizkoan, eta bueno, ya gaur bezperatik etorrita, así que bueno, a ver. Pasaden astean beroa pasatzen nuen Donostian, Kriston beroa pasa ginen. Irabaz ez denun? Ala eta gutxi zerek? Bai, irabazi nun, baina bukaeran ez nekin ja irabazten nahi nintzen, galtzen nahi nintzen, non negoan nahiko lan, eta bueno, nahiko agoni pasata. Bueno, guretzat placer bat Ikerretaritz eta gainera ezagutzen gara eta placer bat azuekin egoti, baina puntako kirolariak bakoitza berenan momentu honetan honek hau badakigu zelan dan, momentu baten badau eta gero ez da hau kudeatu behar da, baina bazabiltzate disfrutatzen lortzen ari zareten guztiaz, Iker? Ni azken aldin, esan oso guztuan hau, asko gozatzen nahi naiz, azkeneko pare bat urtetan, lortut nire burutik presioi eta pixko bat kentzea, eta esan noen plazai ondakoan, gozatzen saiatzen nahi naiz, eta lehenguneko beroak indaulakotan, ez den errexea txapelketetan eta gozatzen, baina, ja guztua bai. Bai, zelan egondan beste urtietan, eta azkenengo urtietan egin daben gorakadagaz, normala da gozatzi eta... Pasioak bizten zabiltzi danok, Ni sartzen nahierako sakuen, bai. Bazabiltzi pasioa bizten, ze kirole derra dan, eta ze ikusgarritasun lortu duen, merezita. Eta gero ikusten bazaitxue, existitzen zara, eta horre lehio handi baduko eta hori aprobetxatan gabez. Arraunlariei nik horrelako programa batean galdetu egin genien, zaletuen animoak eta guzti hori eta pasio hori horretaz egiten erizate, ia eurek non nabaritzen zuten, karo, eurek esaten zuten, arraunean gaudenean, erabat kontzentratuta gaude, kaira heltzen garenean edo hor bai. Zuek
zuenean, frontoian esate baterako, entzuten dituzun sarata guzti hori nola kudeatzen duzu edo nola nabaritzen duzu? Zugana heltzen da pasio hori? Entzuten da zarata, baina egizan askok esaten duzki. Entzun oso animetan da, entzun do, baina ez dut enao pentsan ez normal, ez asko eskertzen da, Hor badikute zure intita, itzen dure indara, hori entzun behar da. Bai, entzun bai, baina ez da. Baina konzentratuta zaude, Jokoan. Eta aizkoran ere? Bai, nire, nahiko antzeko, lanen konzentratu, teknika lantzen da konzentratu gautzen ga, baina, bai haitzen dela, igual, gauzteatzak igual ez, baina soinu oio nabaritzen da. Eta laguntzen du? Bai, nahi bai, behintzat. Maitasun hori. Bai, motibatzeit, eta bai, gaina gure kiroen asko horrengatik giatzen ga. Beste noiz bukatu duen aurreko durre edo, jenden txaloakin eta askotan nabaritzen da. Orduan, aizkoa nahi baldin mazat aia txaloak, bestea pasa da, hor pixkat, izateo belarria. Iker, zegazte hasi zinen? Bai. Zegazte, hasi zinen, eta esan duguna, 18 urterekin ja Nafarroako txapela lortuta, txapeldun gaztiena Nafarroako Euskal Herriko azken urtietan jarraian lortzen zabiltz, baina Nafarroako esate baterako 10 aldiz, ja mindegian marki bar hortxe zabiltz, eta oraindik aurretik daukasun dana. Zelan hartzen da hau? Lortzen du ez txapelak, edo ja langa bat jarrita dago eta zer historian sartzeko urte asko dauz aurretik, horrela bada? Bai, ez dut asko pentsatzen, hasieratik ez dut asko pentsatu zenbat irabaziko nituen, helburu gola ez ditut oso plazo luzen jartzen. Normalen, urtek uroko planifikazioa eta gehiago ditut, eta bai, egia dela, ja 10 txapela lortu jotela, azken 10 urteotan asko bizi izan dut, eta momentuz osasunen launtzen baldin badio aurrea seituko, eta berrik etorriko die, gaztekatzetik seguro kirola hola da, eta aber noain aiatzen gan. Aritz, zuretzat lehen aipatu dugu urte oparoa izan da, Winter Series berriro, Bizkain Cup, Miamin. Azkenak. Hori guztia nola kudeatzen da, nola ikusten duzu. Orain gertatzen dena, atsedenaldi bat hartu beharko duzu, hori nola kudeatzen duzu, burutik esan nahi dut. Ez, azkenengo 2 urtietan liga bat sortu dalez, bai denboraldi guztirako datorren txapelketari begire, ez dugu lan helburu nagusiri, aurten bai euki dugu, Nazioen Liga, Euskadi Gaz hori izen da helburu. Urrezko domina. Baina gero beste danak txapelketa, ez da bat beste baino garrantzitsu bezin dugu hartu, gero txapelketa bat ezko duzu puntuetan, gero urte amaieran ez ara zailkatzen Final Fourrera, orduan denboraldi guzti. Abuztua da esan dugu, iraila lezinue, aurriko azken astelenerako prest bagauz Winter Serierako, eta boiziri buruz galdetu behar diogu Ikerri, handik datorrelako. Aurretik, Elederri, kiku txiki bat, Eleder. Kaixo, Eleder, zelan gabiz? Ondo? Bai, barkatu oraintxe bagaude. Lier, Gabon. Gabon. Edo Bon Nuit esan dezakegu ez, Bon Nuit gaur? Bon Nuit, frantsesez. Frantsez gaur Parisetik zuak, gogoak ditugu? Gogo asko ditugu, koletsuak izan aldira edo. Izan aldira, noski? Izan aldira, bai. Ez dakigu. Ikusiko dugu, gero. Ja, minutu batzuetan. Gauzatxo bat, Barandiarekin nola zuaz? Zenbat denbora egon zara hemen? Hemen 2 ordu egon gara, 2 ordu? 2 ordu, bai. Noski, orain, zenbat zer eman behar dizut trukean, zure lekuan niri usteko eta kameralariarekin zuak nik ikusteko? 5.000 euro, ja, Nola? 5.000 euro. 5.000 euro hori asko da, Da ez. Itzekingo dugu kameratzean zuta biok gero? Bai. Egin dezakegu zerbait. Negoziatu aldugu. Negoziatu aldugu. Bukatzeko, gogoekin gaur zerbait egin duzu egunean zerremetik bilizara edo? Hemendik egon gara, bostetan itzuli gara, eta, konpartxetatik egon gara ikusten dena, eta oso ondo. Girona dagoela hori ageri da. Bai, giro superona dago, bai. Ondo. Lier, gozatu ezazula zuak, gutxi barru izango direla, beraz hemen Barandiarekin itxatxita daude gazko da. Geue prest eta suerte bizalak ikusteko prest Ikerretaritzekin. Esan dugu apurtxu embajadore basaretela, Euskal Herriarena. Boizin bata, esan dugu, munduko txapelketetan bestie bai, ibili zarete Amerikan zenbat urte, 14. Ibili zinen, zeu, egiten duzuen zereginarekin, badaukazu, herriaren izan bai ez da, hortik. Zelan eruten da hau? Normal edo kontziente izan da?
Bueno, ez dakit kontziente izan da, nik nahiko normaltzat hartzet eta bueno, horeare bai da, ez? Gure herriko ikurroiola tokita ematea. Bai, eta zestan jai alai izena Euskaldune mundu guztire erutie, bai bada erantzun bizuntzen eta oso politxe. Eta Euskal Selekzioaren parte izatea, urrezko domina bat, guretzat, guztiontzat irabaztea. Oso emozionante. Ipistarren danak pozik eta geu ere, bai, Bai. Ondo. Lehenengo abisua, entzun duzuena, Feu en Feu, nola da? Feu en Feu prestazion izeneko Parisko... Prestatuta zaudete, zuetarako? Gauzatxo bat esan behar dizuet, ikasgaia eta saiakerak egin ditugu Ensaiatzen egon gara ezetarako bez. Zuek? Basari ezale, ikerretarit? Zaratazaliek. Zaratazaliek, haure. Traka-traka, Trakileia zela motatzen da bien eta horren arabera. Iker? Bai, nahiko zalea, bai, gustatzen zait, holakotan Iruñan dienen, Donostin, beti urtero unen baten jaten eta bai, nahiko zalea. Gaur zu artifizialak ikusiko ditugu, gaur, bigarren abisua, gaur lasai egon beharko zara, biharko... Ala komeni, ez? Ala komeni! Alango, zintzo lota mendik. Ikerrek esaten zuen, lehiaketa ez dagoenean, hombre, erakustaldietan indarra eta gastatzen da, baina burua pixka bat lasaiago daukazula, ez da presiorik ez dagoelako. Hoi da, oain udan, aurreko ekopa pasa ginen, eta bain dauzku, erakustaldi asko, abuztun, herri gabiltza, fizikoki oso nekatu gabiltza, baina buruz, bain die gure oporra bezala, ez da txapelketai, presioik ez da, orduan, lasaitxago hartzetxu egunek, entrenamentuk ez dien fuertek, orduan, pixkate ibiltzen gure... Gozatzen duzuen un bai, Bai, gozatzen. Zer da jaietako onena? Zuek, jende guztia ezaguri begira goten dalako, kirolaria da eta kalien dau. Eta orduen, zer da onena? Lagunez inguratzen zaretenean, suposatzen dut. Eta, hori, egiten zarenien ikusten zinbestientzat eta normal kuadrillarekin zaudetenien, ezta? Zer da onena, jaizetan duen? Kuadrillan lagun hartien, denbora bat pasau. Hirugarren abisua, Feu en Feu prestazion izeneko suetxearen kolekzioa! Apuntatu notetarako! Bere alagatoz. Vale. Serás esto, sí. Me voy a quitar ahora. Necesitas ayuda o algo.
13 minutu 11etarako eta hauxe Frantziako Suetxeak eskaini zigun excelent. Excellent! Excellent! Prestazions! Suetxearen kolekzioa izan da. Gozatu zuge, unkitu arte, hemen egon die bizek unkituta, Eta trakarekin gozatu du erkean. Bai. Ez da nabaritzen mugitu ez dielako egin, baina unkituta. Ia Sandrak, zer dinon? Sandra, zer? Holala, zer ikusi dugu, koloretsuak bai izan dira, zuek bikote, zer diozue? Apurra monotonoa, ez da? Monotonoa. Bueno, atzokoak baino beto hori esan oso zaila. Egunero tortzen zaite ikusten? Egunero ez, baina azkenengo hirugunetan bai. Nota bat eskatuko diozu. Ez nituzke gaindituko, gaurkoa nahiko zor. Penko bat, lau bat. Frantzesak dira, gauza handirik ez diego eskatuko nagia da. Bueno, horrekin gelitzen gara, penko bat eta gainera uriari du. Zorrotzak. Frantzesari buruz badakitelako zari buruz hitz egiten ari diren. Puntuak eman behar ditugu, Iker? Nik 7 terdi, hola. Ondo, hortxe. Bai, amaiera honeuki da berez, 8 bat. 8 Oso ondo. Arkeaga. Banik esangot, beste gonbidatuek ez azarratu, baina zuak ikusi ditut Aritzegaz eta Ikerregaz. Oso super ondo. Eta zenbat? 8 terdi. 8 terdi horren bestako ez ditzen. Zuak, konpainiak, ja? Bueno, konpainiak, baina konpainiari amarreko bat emango geniek, baina nik emango diet 6,6. 6,6rekin gelditzen da. Honekin bagoaz, gatibu! Itxaron, gatibu! Zoaz, sorbaldako mina daukazulako. Aritz indarrak hartu eta ia laster ikusten zaitugun kantxan. Sorte hon, bihar, Iker! Eskerrik asko bikote tortziarren, plazer bat. Zuekin egotien beti. Eskerrik asko! Etxekoa izan esanik, ez? Bizarremen egongo garela. Ondo, euritan dantzan, bizarre guzkitan. Muxo bat, gabon!